Bueno, gaur mobilizatu gera Ego Euskal Herrian, bai Donostin, Mungian, Gasteizen eta Iruinan baita ere. Ba, azken finean, urriak 12a Espainiar estatuak inposatzen duelako jai egun gisa Euskal Herrian, hau da euskaldunentzako egun hau jai arrotza da eta Espainiar estatuak azken finean egun hau baliatuz bere naziotasuna goraipatu egiten du. Eta horretaz gain, bere batasun nazionala eta bere bizirautea bermatzen duten indar errepresiboak omentzen ditu eta goraipatu egiten ditu baita ere, ez? Eta lortu behar dugu, azken finean, indar errepresibo hauek armen bitartez eta violentziaren bitartez direla egunekotasunean Euskal Herri langileari mehatxuen bitartez, isunen bitartez, atxiloketen bitartez jazartu eta hotzan mantentzeko violentza baliatzen dutenak, ez? Horretaz gain, egun honetan, bai Guardia Zibila eta militarra komentzen baldin badira ere, aztu ezin dugu, bai zipaioek, foralek zen jendarmeak, zapalkuntza nazionalekiko eta zapalkuntza sozialekiko betetzen duten paper, funtsezko papera. Eta beharrezko ikusten dugu horrelako egunetan Euskal Herri langilea antolakuntzaren bitartez espainolak ez garelaz gain esplotazioan oinarritutako inolako sistemarik onartuko dugula ozen eta argi aldarrikatzea.